Anri dio eta Austin Zamora senpertarrak ohorezko euskaltzain izendatu eta omendu dituzte beren herrian, indoainitzetan ekarpen aberatsa egiten ari da dio, Beskoitzen sortua bai, baina badu mende erdia senpererat ezkondu zela, eta han lanbidez merkataria zenak ikastola, zirikolatz euskaldantza taldea eta ostikenia elkartetxia sortu ditu bertziak bertze, eta den dena Giristino taldean hasi omen zen. Ni dena eskaldun gazteriari zornut. Hamasi urtetan joan nintzen lurdeat eskaldun gazteriaren ordezkari, gaztetxoen izenean, eskualeriko gaztetxoen izenean, hamasi urtetan eta beti segitu duten, batan idatzi dutenean, edo bertze gauza edo irratian mintzatu nahi zenean, eta beti hola gertatu naiz maila hortan, eta izi ere txikia naiz Beskoitzeri biztan dena, eta berdin Senpereri. Anri Duoren ardatz nagusienen artean Euskara eta Euskal Herria zazpi lurraldeak beti gogoan. Han Lurden elegarretaratu ginenean, hegoaldekoak ere gurekin izan ziren. Ordutik hasi dira lehen biziko harremanak hegoaldearekin, behaz biziki goizik, biziki aspaldi. Gero baginuen Beskoitzen familia bat, ezagutzen duzuna Arrasongi, Roble Zarrangiz familia, eta haiekin aspaldian hobituak ginen hegoaldeko gauzen gauza batzu ere idegitzen, bai eta ere, hori baino lehenago baziren etorriak irala eta egia familiak, bi familia handi Bizkaiatik, Hegoaldetik iparralderat ies egin zutenen eragina eta laguntasunaren berri aspaldi izan zuen. Gertatu da ere, hogeita hemezortziko bestak egin zirenean Beskoitzen, Marseillesa kantatu ondoan, kantatu ginoan Gernikako arbola. Anri Duok ongi gogoan du ere Sehaskaren sortzea duela mende erdia. Hautsaren azpian bazen zerbait, eta hura dugu harrotu, eta uste baino lasterago azkenian piztu da. Lehenago ere bazen zerbait eginik izanik hemen eskoraren alde. Barbiren denboran, Deforen denboran, eta lehenago joan eta Ademaren denboran. Eta apezoiek ere behar da erran bere soberakin guzien gainerat, euskara bat miresgarria erabili dutela, Bogotra hemen oin bertzek kritikatzen dutena hartako da juntako. Benan, haren predikoak miresgarria ziren, eskora garbiagorik etzuen neok erabiltzen hemen. Semia sortu zen hirutan eta bedeatzean, eta hirutan eta hamarrian, jada, izan nintzen ikastolaren pestaren ikusten, arrangoitzen. Gustatu zitzaitan girua ezin gehiago, funtsean jadanik folkloreaz eta hola okupatzen behin nintzen, eta jada ikusia behin nintuen elegretatze alaiak eskaldunen artean, nintzen soera harritu egia erran, baina, bon. Eta gero, behaz, semeak egin zituenean bi urte eta egun bat ideki ginuen ikastola, zazpi hor inorekin, senditzen zen eskora galtzen ari zela, senditzen zen, baina ezin gehiago eta erreskiago, po! Senditzen zen hor dukoz, aixe galtzen ari zela. Berrogoita hamar urtez ikastolek egin bidea harrigarria iduritzen zaio. Ezin sinetsia da, kasike izan den garapena, ezin sinetsia da, izaten harko zenatik handioko ere. Anri Duo, ohorezko euskaltzainak, etxean, familian ikasi zuen euskara Beskoitzen, eskolan ere landu zuen, Adrien Gaxitegi irakasleari esker, 1946an. Eskorazko kursoak izan ditut, 14 urtetan, eskoraz kursoak, laborantzako kursoak. Lugarren gorputza, fiziku duzol, lugarren ispiritia, Gaxiteginen hizkuntzan, basenareko hizkuntzan. Batua eta euskalkiak biak landu, menperatu eta aberastu behar direla dio Anri Duok. Gure komunikazio on baten izaiteko dugun zailtasuna. Euskarak zonbait urrats egiten ditu aintzina, baina oroar neke frango ikusten du Duok. Euskararen problema ez da, ene ustez batasunaren problema da gure gogoen adierazteko
problema hegoaldekoek. Berak nahi bezen eskuara ona erabilirik ere. Nahitez, espainol pentsatzeko moldearen agastuak gelitzen zaizkot. Eta nik gauza bera, zonbat aldiz eta autotean, oh, zoin ungi mintzatu zaren, eta nik behatzen dut, frantzesaren itzulpena egin adut, atik garbi naiz eta eskoraz pentsatu eta deak. Baina formazioa bat badak ditu hor, sartua. Gaur egungo bizimoduek ere ez omen dute laguntzen euskara osasuntsua izan dadin. Gizarte honetan eskuararen zaintzia izierri zaila ikusten dut. Nahasketa horren gatik, batzu joaiten, batziak heldu, mugimendu, mobilitatea ditzen dute hori frantsesez, mobilitate bat bada ikera herria lan munduan, familiak ere behar dira aipatu, ere desegiten dira egun batetik bertzera, batunat, bertziarat, eta hori denek zailtzen dute, ene ustez, izi egi gure esaila, hortaz eranen dut, pobrezia bat, izi egia pasatzen ari dela eskolarian, izi egia galtzen ari dugu, sekulako aberastasuna. Lanean ari zelarik bere saltokian bi gauza egiten zituen, gauzak saldu, eta entzuten zituen euskarazko moldeak liburuxka batean izkiriatu. Senpertarrak entzuten dituen gauza baten erraiten, ni segidan nola egiten da hori bezkoitzen. Hola egina da, lanaren erditsua hola egina da, erditsua, ez da guti, eh? Hemen entzun, nola egiten dutu hori esan bere. Eta gero harri-harri egertatzen da, eta bizik interesgarria, hitza gutiago erabil, gutiago entzun eta, batasun gehiago bezkoitze eta senperen artean. Egun guzietako hura da, pixka bat, barriatu. Horezko euskaltzainak setasun frango daki, anekdotak trumilka dauzka. Aldiz, berriten dugu. Hori hori hori, hua aldiz, kesu. Zeron hori kontet, hua aldiz, kesu. Baina, senperen, eta bezkoitzen, ez aldiz erabiltza. Hori, ze urtatu edo, hala. Baina, depenitzen da, behar da egiazki ungi hauskatu batik. Ez da hala, ez du egen nahi gauza bera dela. Hala, aldiz egen nahi du, kontrarioa, bez, aldiz egen nahi du. Eta gauza bera da, senperen eta bezkoitzen. Hoi, erraiten du, ez baitut nik galdezka egin lanik sekulo. Sarako idazlean biltzarean urte guziz liburu frango aurkezten dute, tartean Henri Dio ohorezko euskaltzainarenak ere, Komparazione Dufo anaieri buruz, Dominik Dufo senpereko auzapez eta notarioa izan zen, euskaltzalean biltzarraren diruzaina ere 28 urtez. Eta bere ala ohartu nintzen, barriatu atzituela, hamar lekutan bedean bere lanak. Hasi nintzen bere ala biltzen, tak. Eta gertatu zen 2006ko Uztailaren 22a, sekulona antziko ez dutena. Andres Arizgen Gaxinto, irigin nuen, baginekin etzela ateako, gude eztez, baina baginekin farango polik izela, berri hau bisita egin, Andreak inbiten ga. Baiten dut, eta baitun ba nik lanak, Dominik du Basekien, difon lanen miltzen ari nintzela, baitut baut kontratuat, bi izkuntzetan arek egina. Kontratuat, ofizi, notario, jantzen mila. Ekartzen dut, kontratua, garbi, gaxintotarrak, senpereko intelektuala handienak, enetzat handiena intelektuala. Ekartzen dut, delako bi izkuntzeta. Ezkerrian frantsesez, eskoinean eskuaraz, errepublikako zigilua eskuarazkoan gainean. Zier da hau, etxera eta ikustut. Bere ala eskeneatzen dut, iortzen diot Andres Urtiari. Telefonatzen dut bere hala, historikoa da, hegoaldean ere ez dugu horako dokumenturik. Horan hori pasatu den dio, difo eta bianeiak nola sortu den. Zaldu bi Eliz Gizon senpertarrak idatzi zituen perlak ezagutu, eta denen esku eman izana zorzaio ere Henri Dio hori lan gaitza dutarik gabe. Demora bateko eskolarik hoberena erabiltzen du, bere demorako eskolarik hoberena.
Hori bere neogia da, neogia dena hola egina da. Eta hor, gold English kaligrafia da hor, ene ordenagailuak hain da hori ongi egina marrazkia eskuz. Nun ordenagailuak irakotzen baitu. Holaka paper metat, marin gainean. Hartzen ditugu, zazpi eskolegia bat egin dezagun, oigurutzea, nik enekean oigurutzea eta amodi hor eta horak antuatzen, oin ematen direnak, rekin atzila. Gusten zu zehin eta ino, ko, oiek, erroazten ute. Agero honik ez dut mugarik, eta hor duan, zazpi liburuki urte batez preparatu nituen, zazpi urte ez eman ditugu argitaratu, oinan. Ezin honetxia da, hoinguti jakitea, senpertar baten lanak. Hoinguti ezin honetxia da. Paper mikoik ingabe eta denak, eta dokumentu historikoak. Hola, ekarri nintuen etxeat, ikaran. Hor beria Manuel Entxeti berroita, horren betetan bat zela horako altxorra, no? Henri Duo Ohorezko Euskaltzainak lan hainitz egin du, azkena sorterriko urgazien inguruan, eta artxibo hainitzen artean atxikimendu berezia du, txillardegik idatzi zion gutunari. Zure lanen berri banaukan lehenagotik, uste dut Jokin Aparategiren bidez edo. Johannes Leizarraga Beraskoizkoak ondokoak utzi dituela jakitea, pozgarri zait eta zaiku. Hora, txillardegi eskora batuaren aitak, erraiten alda kasik, eta ez da bihirik arre bezin bat ustatu duenik eskora batua. Eta... Hora. Hemendik ere esker mila baiendika, Henri Iturralde, orain Ohorezko Euskaltzain, segur lanean segituko duzula ingurukoak argitzen, eta beti Euskararen alde.